Etak bere jarduera armatua behin betiko amaitza erabaki du. Bi urte hauetan ikusi dugu ez dela posible izan armak entregatzea eta apurtzea, baina aldi berean etak esan du lehendabiziko aldiz prest dagoela hori egitea. Orduan, nik uste dut hori baloratu egin behar dugula oso positiboki. Egin daitekeen gauza bakarra da etak eman behar duen pausua eta beraz armak entregatzea. Hor negoziazioaz zerbait espero izateak ez du atera biderik. Ezker Abertzaleak argitu beharko luke presoak Euskal Herrira esaten duenean zer esan nahi duen. Zeren eremu batzuetan bidea egin daiteke eta beste batzuetan nik uste ezin daiteke egin gauzak erabat mugitzen ez diren bitartean. Legalki badauz aukerak gauzak mugitzeko eta ni ziur nago parau doktrina dela eta beste elementu dela eta mugimenduak ikusiko ditugula hurrengo hilabetetan. Orain ja, sufrimendua ez da bakarrik parte batekoa, baizik eta ulertzen ari gara gero eta gehiago sufrimendua dela globala. Eta naiz eta iritzi politiko ezberdinak izan, sufrimenduarekin konektatzea beharrezkoa da. Errekonziliatu ahal izateko besteen sufrimendua sentitu behar dugu. Nik uste dut ikuspegi kualitatibo batetik hori oso importantea da, eta hori guztiok egin beharko genuke. Benetako normalizazioa ez da gertatuko gauzak politikoki argitzen ez diren bitartean, eta bereziki Ezker Abertzaleak gauzak argitzen ez duen bitartean gizartearen aurrera. Nire ustez, orain arte bere munduari begira mugitzen ari da bakarrik, baina ez gizarteari begira. Ikusten dugu lidergoa, gizarteak utzi duela lidergoa arlo politikoan, eta arlo politikoan bakarrik ez da posible izango irtenbide bat aurkitzea. Berreskuratu egin behar dugu gizartearen papera.